Duela 12 urte eta erdi hartu behar izan nuen erabakia Bruselara etortzeko. Torturaren ikaraz hartu behar izan nuen erabaki hori. Lehenago ere 22 urterekin torturaren ikaraz errefusiatu behar izan nuen iparraldean. Estatu frantziarrean 2 aldiz izan ninduten espetxean, eta 2001 urtean, bigarrenko espetxealdia bukatu ondoren, frantziar agintariek kanporatu egin ninduten, eta nire kontrako inongo akusaziorik ez zegoenez, aski utzi ninduten, baina zoritxarrez beti torturaren ikaraz, beti kezkatua berriro ere atxilotu eta torturatuko ninduten beldur. Eta horregatik 2003an hartu behar izan nuen erabakia Bruselara etortzeko. Egia da, tortura, kasu batzuetan, berez poliziek duten edozein herrialdetan arriskua, limite batzutatik pasatzeko eta tortura metodoak erabiltzeko. Baina tortura denean gerra metodo bat. Hau da, zerbait nahita diseinatua kasu horretan jada da estatu politika bat, eta estatu politika hori izanik torturaz baliatzea jakin da eta oso kontzienteki, eta orduan estatu terrorismoa da. Eta horixe da gertatu izan dena Espainiar estatuan. Inpunitateak beti eduki izan dute torturatzaileek Espainiar estatuan, frankismoan erabatekoa, eta gerora ere oso altua, baina urte batzutan inpunitate horrek arrakala txiki batzuk izan zituen, epaile batzuk ausartzen zirelako kondenak ezartzen, prentsa ere, prentsak hitz egiten zuen tortura, salatzen zen tortura urte gutxi batzutan. Baina, 80ko hamarkadaren erdialdaren ondoren, inpunitate maila hori berriro igotzen hasi zen izugarri, eta zituzten baliabide guztiak, alde batetik, lege antiterrorista. Forenseak, Madridekoak gehien bat, guztiz estatuaren menpe zeudenak, komunikabideak hasi ziren zeharo ukatzen torturaren errealitatea, epaileak ere gero eta gehiago egin zioten ikusiarena torturaren errealitateari, eta inpunitate maila hori igo egin zen izugarri, are gehiago hasi zirenetik atxilotu guztiak Madrilera eramaten berehala. Eta estatu batek legalitatearen kanpo egiten duen oro eskutatu egin behar du, por principio. Eta hain zuzen ere, horrexegatik, estatuaren kasuan, estatuaren krime oro ezin duzu jarri frogaren zama biktimengan. Zeren estatuak baliabide asko eta asko ditu egiten dituen krimenak estaltzeko. Argazki hori garrantzitsua da, zeren argazki horretan azaltzen dira domina jaso zuten Guardia Zibilak
Intxaurrondoko kuartelean, Galindo buru dutela denen erdian. Gehientsuenak jaso zuten domina gorria gainea, bizi guztirako pentsioa ekartzen ziena, eta domina preziatuena guztien artean. Badaude hoien artean, paparra nominez beteta izan zutenak, Galindo bereziki, zeren Galindo izan da, Guardia Zibilaren historian behar bada domina gehien jaso dituen ofiziala. Eta hoien artean adibidez badago zazpigarren zenbakiarekin Angel Bakero, orduan kapitana zena, eta gerora koronel izatera iritsi zena, eta Laza Zabala kasuan kondenatuetariko bat. 9. zenbakiarekin dago Txema Velázquez Soriano, bere garaian kazetari batzuei datu zehaz batzuk eman zizkielako. Eta harrapatu zuten, eta ulertu arazi zioten, hobe zuela haua itxita mantentzea, ez baldin bazuen bukatu nahi Laza eta Zabala bezala, adibidez. Gero, 10. zenbakiarekin dago Laza Zabala kasuan kondenatutako beste bat, Enrique Dorado. Enrique Dorado izan zen hain zuzen narkotrafikante horri kontatu ziona nola Laza eta Zabala Lakunbre jauregira eraman zituzten, torturatu zituzten, gero hil zituzten eta kare bizian lurperatu. Eta 11. Fidel de Loyo orduan teniente zena eta oso paper garrantzitsua izan zuena ere Laza Zabala kasuan, adibidez. Pero ja 12. zenbakiarekin badago beste Guardia Zibil oso ezaguna, Enrique Doradorekin batera Laza Zabala kasuko protagonista nagusia, Felipe Bayo. Biei eman zieten bizi guztirako pentsio bat, baina koronela batek kobratuko zukeen pentsioa. Ziurtatzeko ez batak ez besteak ez zuela, zen hauek biak zekiten asko ez bakarrik Laza Zabala kasuaz, Mikel Zabalza kasuaz, eta iparraldean izandako gerra zikineko ekintza askotaz. 13. Alonso Manzano, torturak zuten inputatua eta gerra zikinean ere inplikatua, eta 14. eta azkenengo zenbakiarekin dago torturatzaile oso ezagun bat. Dominatu da garai hartan oso ezaguna Goli ez izenarekin, zeren Goliatetik zetorkion ez izen hori, kriston morroskoa zen, eta hau ere garai hartan kabo arrunti izatetik, duela urte batzuk hil zenean, ja komandantea zen. Eta kabotik komandantera igotzeko bilbide oso luzea egin behar da normalean, ez baldin badituzu beste meritu batzuk egiten. Ez zuten behin bakarrikan indultatu beste asko bezala. Indultatu zuten 2 aldiz jarraian. Tortura kaso bat egitikan eman zioten indultoa, eta handi gutxira berriro ere beste kondena bat, eta berehala eman zioten beste indulto bat. Ni beti azpimarratu izan dut, gutxienekoa dela 6 izen emate zaion, baina beharrezkoa dena da organismo independiente bat aztertuko lukena kasu hauek guztiak, zeren estatu terrorismoaren kasuan estatuak bere legealdiaren kontra eta legede internazionalaren kontra egiten dituen gauzak kostala kosta eskutatu egiten ditu. Biktimak behar dutela egia, justizia, erreparazioa gertatu zitzaiena berriro gertatuko etzaien bermearekin. Baina hasieran dagoena da egia. Egiarik gabe
beste guztia guztiz ezinezkoa da. Egiari gabe justiziarik ezinezkoa da. Egiari gabe erreparazioa guztiz ezinezkoa da. Eta egiari gabe bermatzea berriro ez zaiela gertatuko, are ezinezkoagoa da.